Ongi etorri herri irratiko entzule. Ongi etorriak sintonia honek erakusten dituen bezala, Eusko Ikaskuntzak antolatzen duen irratsaio honetara. Eta kasu honetan gainera, marrazoi gehiagorekin ongi etorri izan ere gure iraganari begiratzen nahi baitiogu Euskal Herrian nola mantzen aro konkretu bati, kuaternario. Aroari begiratu nahi diogu, historia aurreraino goaz, zein zen aro hori, zer gertatu zen orduan, nolako edukinak eta nolako kontekstua eman zen orduan Euskal Herrian, gauza horietaz guztietaz hitz egin nahi dizuegu. Beraz, historian eta geologian bete-betean sartuko gara, horretarako Eusko Ikaskuntzaren 3 lagun eta gai hauetan aritu diren 3 lagun dira gurekin. Hemen estudiotan eneko Iriarte, ongi etorri eta mila esker eneko. Arantxa Aranburu ere gurekin da, mila esker Arantxa gurekin izateagatik. Eta telefonoz bestalde gurekin Álvaro Arrizabalaga, ongi etorri Álvaro eta mila esker. Kaixo, arrazonan. Bueno, zuek historian doktore, edo geologian doktore, edo lizentziatu, adituak kasu honetan, gai honen inguruan, esango diguzue, zer den kuaternario aro hau dena den gogoan hartu behar dugu orain gutxi, Arantzari eta Eusko Ikaskuntzak, jardunaldi batzuk antolatu zituztela justu ere, apur bat finkatzeko, ez? Aro honek, zer eduki eta presentzia izan zuen Euskal Herrian, baina Arantza, akaso, edo ez dakit hori zuek esango duzue honetan adituena zarelako, ez dakit hori horrela den, baina besterik ez bada ere, ez dakiren bat bilatu eta hemen gaudenon lagun artean emozune bakarra zarelako, ez eguzu, kuaternario aroa Euskal Herrian, henik eta behin, zein da aro hori kuaternarioa? Bueno, a ver, kuaternarioan azken 1,8 edo 2 milioi urtetan gertatu diren prozesuak edo batzen dira. Geologia kontutan izanik, eta repaso arin bat eginez, 4.000 milioi urte baditu lurrak, azken 2 milioi urte hauek, pentsaliteke ez direla beste munduko ezer, baina zorionez, edo zakizei zerabili, baina 2 milioi urtetan, sartzen gara gu gizakiok ere, parte aktiboa hartzen bai paisaian eta bai geologian bertan ere. Orduan, nik uste dut kuaternarioko goza aipagarriena edo azpimarragarriena dela gizakiaren presentzia. Beraz, homo hori orduan jaiotzen da? Bueno, jaio edo bai. Nolabait orduan errotzen da eta bere aktibitatean argi plasmatzen da bai geologian eta bai ingurugiroan. Horrekin bat zatozterenak, ez? Zeneko, zure kasuan ere ala da, ez? Agian hori da jomugatik interesgarriena kuaternario aro honetan. Bai, gila esan aurreko garai guztietan kuaternarioan ematen den prozesu gehientsunak ere eman izan dira, eta kuaternarioa berezi egiten duen zerbait aipatu beharko bagenu, batetik azken garaia eta bizitzen ari garena izatea da, eta beste aldetik hain zuzen ere gizonak hor agertu eta eragin handien izan duen zera dela, ez denbora tartea dela. Eta ikuspegi historiko batetik, Álvaro, hori ere horrela, zein kualitatete edo hori deskribapen edo nolabait ere deskripzio egokia da? Bai, zalantzari gabe, gainera besteak beste erabilitako irizpideen artean finkatzeko nun azten dan, nuna emango dugu bazitzate zea kuaternarioa besteak beste hori da hartzen dan irizpide bat, ez? Homo generoa baldur gainean ikusten dugun lehenengo aldia. Zergatik, zer gertatu zen orduan, hitz egiten da izozteetaz, baina zerkera egiten du homo genero hori lurraren gainean egotea, baina eta bi hitzetan eta modu simplean esan baldin badaiteke, segurazki faktore asko gongo dira, multifaktoriala izango da gertakizuna. Álvaro? Bueno, ez dakit punturaino ez genuken hasi beharko esanez, kasu honetan, gazteleraz da juez iparte garela geu, ez, hauzi honetan.
ez dakitze punturaino izan dezakegun oreka geuke finkatzeko geure metro propio erabiliz gure espeziaren egotea hemen lur gainean finkatzen dula hito bat, muga bat oso garrantzitsua, lur guztiaren historian, baina praktikan kontutan hartu behar dugu evoluzio luze baten ondorioz agertzen dela beste animal espezie bat, primateak eta homoak erzen finean beste animal espezie bat, baina ez bai gara. Denborarekin itxiko garela aldatzera baita ere gure inguruan beste inolako espezierik egin ez duen bezala, ez? Baina zer albideratu zuen, homo horren jaiota? Zer da, izozteak gertatu zirela ipar hemisferiotik egoruntz eta orduan bestelako animaliak beraka joan zirela eta orduan, ez dakit, badago esplikaziorik edo... Nik uste hori harremanetan ipine behar dela mamiferoen igoerarekin, orokorrean, ez? Badago narrazio hundien aro geologiko bat hori gainditu zanean edo hori atzean gelditu zanean mamiferoen sasoia da, ez? Eta mamiferoien artean badago agian abantaia evolutibo bereziak zituen beste genero bat primatena eta horien artean homo izango da besteak beste nolabaiteko abantaia ekologikoak eta nolabaiteko abantaia evolutiboak izango dituna eta horri esker joango da nagusitzen. Orduan, zein mamifero gaien ziren? Zein mamifero ziren nagusi gai horietan? Bai, nortean zindezake, neko arantza... A ver, Bueno, arkeologoi askoz mamifero gehiago izango zituzte katernario da niño, minon, aztarnategitan gizakion aztarnak ez dira guarienak, uste, eta batez ere hasieran gaur egunez igual gugea hemen gehien gaudenak, baina beste animaliak ere askoz gehiago. Nei iruditzen zait eta nik askoz perspektiba luzeago bat ez neurtzen dut denbora geologo bezala. Nik uste dut kuaternoren muga homoaren agerpenarekin kointzintze horrek gu jarri dugu limite antropozentrista. Bai, dela, operatiboa egin batean ere, ninen homoa duela 5 milioi urte ere ager ziteken eta ez zen ezer gertatuko mugari atzeago jasika ere. Duela 5 milioi urte ere prozesu berak eman zitezken eta ez zen gertatu homoaren agerpena justo paternarioan hasieran eman zen zerbaiten gatik. Oie, dira arestian algoratu zioen, zuztenioen algoratu parte garela, Hor gaude, baina gainera hor gaude gu nahi dugun momentutik, edo gokitzen zegoen momentu horretatik. Muga beste ordu gabe talde batek nun jarri erabaki beharko balu, egalatuaren 20 milioi urte edo gehiago darama ez ziten krokodiloak edo direla gatu, haiek segurazki ez dukete hor mugari jarriko, ez delako ez berberezirik gertatu. Eta mamiferen artean, lehen nioena, zein animalia elentzen zen orduan? Zintzu ziren ugarienak edo, esan bakin da bakek, Álvaro, zintzu dira gehien topatzen dituzitenak. Denetatik orindarrak, espezie desberdinetako zaldiak, hipopotamoak, arrinauzeroak, mamutak, gutxi gora bera, egun mundu mailako espektro batetan ikusten ditugun familiak, hori espezie desberdinetan askotan batez ere sasoi zarrenetan, baina gutxi gora bera familiak ez dute. Ia da eskala geologikoan, kuaternaren 2 milioi urte horiek, ez dula dira. Ez, galitzen dizutorik, gure helburua delako apur bat kuaternario aroa Euskal Herrian aztertzea. Hauek ere Euskal Herrian egon baziran, bestelako gauzak gertatzen ziren Euskal Herrian arantza, nola ikusten duzu hori? Nik ez dut uste, orain txalbarok esan duen bezala, azken 2 milioi urte hauetan ikuspuntu geologiko batetik horren gauza ezberdinak gertatu direnik. Atzera begiratuta, agian Kretazeo garaia bera askoz ere ezberdinagoa izan daiteke fauna bera ere eta flora ere ezberdina zelako, dinosaurioak genituen Euskal Herrian, orduko Euskal Herrian, ez baterako.
Azken 2 milioi urte hauetara mugatuz, egia da, orduan hartzak edo oreinak edo gaur agian ikusten ez ditugun animaliak genituela ingurunean, baina nik uste dut esan dako hori zer gehitzearen, azken 2 milioi urte hauetan leheneneko esan denarekin batuz, berezitasuna dela gaur ditugun ondartza, gaur egun gertatzen diren prozesuak 2 milioi horien barrenean gelditzen direla. Hau da, 2 milioi horien azkeneko adibidea edo dugula gaur eguna. Eta gu hemen hilko gara eta historiak aurrera bihar duten badu, agian kuaternariorako parte izango gara gu. Orduan, beste kontu bat bada, lehen esan nahi nuena eta zudan aipatu, geologian iragana ulertzeko aktualismoa erabiltzen dugu. Gaur egungo prozesua, gaur egun zer nola gertatzen den aztertuz, uler dezakegu iragana. Orduan, kuaternarioan, salto hori oso erraz, kako txartean, baina oso erraz edo bentsat paleozoikora begira edo duela nik 300 milioi urte begira egin dezakegun baino errazago egin daiteke. Eta horrek ematen dio ere xarma eta berezitasuna. Zentzu horretan, galdetu behar nizuen, nola egiten zaretezuek kuaternario horretara? Alegia gu agian hilko garela esan duzu eta kuaternarioa horretan sartuko gara, baina, bueno, kuaternario esaten dugunean, gutxi gara beratenok, estinguru berari begiratzen diozu, Nolako induzketak egiten dira, nolako ikerketak horiek nola egin daitezke, nola egiten dituzute, edo gure artean badago horren esenplurik, badago horretarako aukerarik, Albaro? Bai, bueno, nik uste tradizio nahiko luzea daukagula gainera, ez, gure inguruan. Azken zinean, barandianak arantzairekin eta gurenekin batera zirenetik eta bere lehenengo landalanetan, induzketa arkeologikotan, ia egun urte pasa direla, ez? Hainbat ikerketa burutu direla, induzketa ugari egin dira, egia da oraindik utxuneneko garrantzitsua daudela, bai geografikoki eta bai kronologikoki, badaude kronologia batzuk ez ditugula oso ongi ezagutzen, batez ere zaharrenak, badaude zonalde batzuk ere, arazoak izan dituztelako eta sedimentu horiek edo aztarnatik horiek ez dira konservatu, edo arazo historiografikoak egon direlako eta ez direlako egin lanak era oso sistematikoan eta orduan ez ditugu zonalde batzuk behar beste ezagutzen. Baina, orokorrean ez daiteke nahiko lana burutu direla eta nahiko burutzen ari direla gainera, ez? Eta hori gainera, joera hori da progresiboa, gero eta suposatzen da, lan izan beharko ditzake behintzat, suposatzen da lanak pilatzen direla eta gero eta hobeto ezagutzen ditugula gauzak. Gero eta hobeto ezagutzen ditugu gauzak, lehen esaten zenuen, utxuneak badaude geografikoki eta kronologikoki eta hemen elkarri begiratzen ziren, uneko eta arantzen ez bai, egia da, hemen utxuneak ditugu. Agian ikuspuntu geologikotik. Nik uste dut, orantxe iritsi zaigula garaia, kuaternariari bederen alde ikuspuntu ezberdinetatik jorratzeko. Nik uste dut orain arte Albarokon ongi esan den bezala barandiaranen tradizioa edo jarraituz alde arkeologikotik asko lan eginda eta utxunean uste dut ondo gainera. Baina aldiz geologoen aldetik oso berritzat jotzen denez kuaternarioa nahiko utzia egon da, eta begiratzen diotenek hori hilatu zen hauen, baina nire irakurketa bintzat horrela da, ez? Eta denok begiratu dugu lurraren sorrera nola izan den, eta zenbat eta arroka zaharragoa izan, historia izkutuagoak edo ez ezagunagoak gordetzen zituen ez, bitxiagoa edo egiten zitzaigun, eta kuaternariako materialak horren gertu izanik edo horren berriak izanik, beti alde batetara utzi dira, ez geologoak ez ditu mimatu, baina, orain Arantziak esaten duen adibide garbilena, igual, arkeologian egon den tradizioa handi horren kontra edo, geologian ez da tradiziorik egon kuaternario hori ikasten bintzat hemen, Euskal Herrian. Eta orduan, horren adibide garbila unibertsitatean, kuaternarioa ikertzen duen geologu oso gutxi daude,
eta de hecho orain hasi da hainbat jende horren inguruan biltzen, eta askoz tradizio gehiago dago, gu geu ere askoz gehiago arituak gera, krepazio garaian edo terziarian edo beste garai batzutan kuaternarioan ginen. Eta hainbatean esan dezakegu, gaur egun kuaternarioan aritzen diran edo garen geologo euskaldunek ematen gehiago dakigula duela 120 milioi urtetan gertatu izan denaz kuaternarioak buruz ginen, orduan geologiaren adarretik nahiko erren eta nahiko berde dago. Berde geologiaren esparru horretatik ari gara historiari begiratzen, historia, arkeologia, geologia denak uztartzen. Diziplinen arteko elkarlan honek zer du aberasgarri? Esan ere, arkeologiaren ikuspuntutik bakarrik lan eginda edo geologiaren ikuspuntutik bakarrik lan eginda ez da zer lortzen? Eta elkarri esku eman da bai? Zergatik edo zer gertatzen dago? Esplikatu diezu zure? A ber, itzan irazuko dut, uste dut gero Albarok izango dela hemen zer esan nik ere, baina disiplina bakoitzak bere aldetik noski badu zer esanik eta asko. Baina historia bere osotasunean ulertu nahi badugu. Azken 2 milioi urte hauetan zer gertatu den, benetan jakin nahi badugu, ezin ditugu datuak bakoitza bere aldetik interpretatu eta horrela utzi. Datu asko galtzen da, informazio asko galtzen da, disiplina bakoitzak bere hildotik bakarrik edo soilik aztertzen da. Orduan, esaten dudana nire ikuspuntua da, baina uste dut ezin direla agian datu arkeologikoak batzu behintzat, agian ulertu edo ondo interpretatu aztarna horiek industria dala edo ezurrak direla edo dana dalakoa dala, agertzen deneko sedimentua ulertzen ez da. Eta sedimentua ere ezin daiteke bere osotasunean ulertu, sedimentu horien baitan dauden polena edo horien baitan dauden buztinak eta pikorrak, kuartzoak direla edo bere osagaiak aztertzen ez dira. Bueno, orduan zuena da txanponberaren bi aldeen lana. Esan ere, baina notak eta pentagrama bezala, ezin direla bakarrik ipini eta golako ulertu. Hori da, eta gainera ari gara geologia eta arkeologia aipatzen, baina hor daude beste hainbat disiplina ere, geokronologia dela, datatzeko baliozko zaiguna, palinologia polenak aztertzen dituena, fosilen baitan ere mikro ugaztuna, makro ugaztunak, foraminiferoak baldin eta itxasertzeko edo sedimentuak badira. Disiplina asko daude eta nik uste dut denak uztartu behar direla, datu guztiak bat egin behar dutela eta denek esaten dutena adosten dugunean jakingo dugu zer gertatu zen. Horiek guztiak algaro elkarrekin gertatu zirelako, Bai, jakina nik ezingo arentzak esan duna baino beto esan. Faltan dagoena da elkarlan hori, ez? Batez ere, nahiz eta askotan arentzatari bentsate unibertsitate bereko irakasleak gara, ez? Baina, bera lehian gehazte izen, baina egia da askotan somatzen dugula lotura falta hori, ez? Zenbait disiplina, zenbait titulazio, zenbait ikasketen artean eta gure helburu nagusitariko bat izan beharko litzake bultzatzea horren moduko loturak eta horren moduko elkarlanak suspertzea. Akaso hori ere izan da, orain gutxi, orain azte batzuk eusko ikaskuntzak eta arantzari zientzia, natur zientzia elkarteak antolatu zituen jardunaldien, espiritua edo sorreraren esan nahi hori, Hor, ibilizarete, arituzarete aditu batzuk, zegoen irizpidea, zegoen lana mai gaineratzen, hortik batasun bat egin eta ikuspegi orokor bat bilatzeko. Zer esan zen jardunaldi horietan, zer ikasi duzute elkarrekin, eta zer lan, eta imaginatzen dut asko izango dela, geratzen da egiteko, utxunde betetzeko, baina batez ere hori, zer lehenengo impresio hartu zen duten jardunaldi horiek gertatu zirenean, eneko, adibidez? Nei pertsonalki batez ere jendea ezagutzea eta hontan zenbat ari ginen eta zeintzu ginen jakitea, hortik hasi behar da, ez dago adibidez jendea harrituten esaten zutenetak zazpizologo elkarrekin ikustera,
eta nire beste arkeologo elkarrekin eta geologin gainean bazkaltzen, bizitan ez nuen ikusi edo hortik hasita ja hori oso positiboa izan zen niretzat, eta gero gainera bakoitzak zekarren solasakin edo nagertzen zuen zer egiten zuen, eta besteentzat zer bere lanak zer ekartzaken, eta orduan lehenengo aproximatio horietako, zen bagean eta zertan gabiltzan jakitea. Edukietan, arantxa, zuk zer esan, baina bat zer entzun zen duen? Ezagutzen entzun duena, edo edukiak azken finean? Edukietan, gozatxo bat azaldu nahiko nuke. Nik Kuaternarioa Euskal Herrian aztertu genuenean Albarekin hitz egin da, saiatu ginean eduki nahiko orokorrak izan zitezen. Lortu nahi genuena zen, aurkeztea jendea, Kuaternarioa lanean gabiltzan aurkeztea, bakoitza zer egiten duen besteei azaltzea, bakoitzak bere arloan, ani esateroterako edo anekota biok sedimentologian lan egiten dugunaz, sedimentologiako kongresuak, askoz ere foro egokiagoa dira lan konkretuen aurkezpenak egiteko. Helburua izanik, edo espiritu azuk lehen esan duzun bezala izanik, interdisciplinaritate edo aniztasuna, pentsatu genuen obezela gauza orokorrago bat egitea, eta elkarrizketa edo solasaldirako aitzakia bat izatea bilera. Orduan, ikuspuntu horretatik, noski harritu ninduten gaiak izan ziren batipat arkeologiatik etorritakoak, besteak beste urrunago, eguneroko lanetik urrunago gelditzen zaizkidalako, Eta zer izan zen agian azpimarragarriena, nire ustez jendearen jarrera. Han bildu ginean, agian Alvarok zehazkiago esango du kopurua, baina 50 bat lagun inguru batu ginean, eta gehiengoen hitzezko, orain idatziz jasoko ditugu beraien usteak edo impresioa zein izan ziren, baina hitzezko jarrera izan zen nahi oso positiboa. Gustokoa, nik uste dut bentsat ozenki esan genunok ados geunden horrelako lan anitzak edo noiz behinkako bilerak potentziatu behar direla. Orduan, nik uste dut jendeak beraien aurkezpenetan esandakotik baino, gero atzeden aldian eta egondako solasaldietatik ateratako espiritu hori gehiago azpimarratuko nuken. Osotan formalizateatik kanpo dagoen hori. Balio duena, konfiantzarea hoteko, elkarlana ere sendotzeko, eta gero, esandako horiek, hau benipen, baina etorkizun labur batean, idatziz jasotzen direnean, akaso hobeto, Alvaro, zure kasuan, zer esango zenuke, zer ondorioztuko zenuke, edo zer nabarmendu? Hildo berean, azken finean, hor elkartu zen jendeak izan zuen aukera ikusteko besteen lana zertan oinarri izan zen, askotan ikusten dugu, baina ez dago horren beste aukerarik denak emai baten inguruan elkartzeko eta ikusteko zein den bestek erabiltzen dituzten hitzak, hiztegia oso garrantzitsua da kasu honetan, zeintzu diren erabiltzen dituzten metodologian ezak eta potentzialidadeak, eta, azken finean, formalismo unigiri gabe, elkarri hitz egiteko honen inguruko gai buruz. Nik uste beharra denok somatzen egula, baina, horrek ez du esan nahi ala beharrez arrakastatxua denik honen inguruko edozein saioa, ez? Bigarrena izan behar da, igual ez horren espontaneoa, igual izan behar da, mamitsuago bere tailuketan, eta, alan lortzen bat urtik bideratzea, nik uste oraindik arrakastatxo izango dela eta maitzera hobiago aterako dugula hortik. Hemen gure artean, badako bazulo nabarmenik, edo badago induzketa lan potenterik, Alvaro? Bai, jakina. Zein adibidez, gustu baten bat, edo? Bueno. Orienta jeta guzu. Ez que bat aipatu ezkero kanpoan dut desde laro gehi. Eta, ez nuke nik inor
kontu, bai, badirela batzuk, ez? Bai, nahiko txo, urtero egiten dira landala, Euskal Herri mailan egingo dira, igual, berrogei lekuetan edo, kronologia desberdinetakoak ingo dira landalanak. Bakarrik landalanak eta hori alde batera utzeta, gero laborategia, materialak berbegiratzen direnean, gero, argitalpenak egiteko, eta bada nahiko lan mamitsua, baina askotan, kale egiten dugu beste bat alorretan, adibidez, ez dakit nire punturaino aitortu daiteken erakunde publikoetatik daukagun benetazko babesa, ez? Hori izaten da, nahiko zonalde iluna. Horrek, beste era batera zondatzen nahi du, eta nik esaten dut ez dagoela babes handirik, ez? Edo babes txikia dagoela kaso, administrazio publikotik, ez? Babes txikia, zoritxarrez, nahiko dibortzioa dago, diskurso publiko batetik ze punturaino garrantzitsua den arkeologia, gure herriaren historia, aurreneko historia gainera ezagutzeko, eta ona ekarri haituen kuaternario ospetsu hori ezagutzeko, eta bezala batetik, baliabideak ipini behar bidea gero praktikaren amateko, ez jakin hori. Arantzazuk leheno zerbait gaineratu nahi zuen. Orain ja bi badira. Gaineratu nahi ditunak gauzak bi azteko. Batetik kobazuloa galdetu duzu eta, egia da, agian azken 2 milioi urte hauetako historiaren zati handiena edo garrantzitsuena kobetan dugula gorgerik, baina, kobetatik kanpo ere, Alvaro Kongi esan dezaken bezala, baitugu aztarnategiak eta hainbat gauza ere, geomorfologikoak edo bai aztarnategiak edo beste egitura batzu ere kontatzeko. Ez orain esan duen laguntza eta administrazio aldetik dugun babesarekiko arkeologiak ez badu geologiak zer esanik ez. Hortik esaten dugunean agian interes geologiko handia duela eta kontserbatzeko premia asko izango ditzakela ez dakit zer egitea, baina gauza oso geozer esaten dute. Hemen dugun ezagumendua, eta hori nik uste dut gainera Euskal Herrian kontsideratzen garela gizartea oroar oso jakituna, oso barandieraren tradizio horrek nolabaiteko jende gehienari esan ez edo kobak eta aztarnategiak denei egiten zaigu entzuna, baina aldi berean edo ez dakit nola esan, uste dut dugun sensibilitatea ez datorrela batere pareko. Eta edozein obra egiten denean batere miramenturik gabe pasatzen dugu eskabadora edo nondik eta agian zer arkeologikorik ez egotea hobe, ze balego ja eten egin behar da eta horrek ez du inolako baliorik gizartean. Horri zantzun Kastelu plazako historia horrek sekulako jartzena Iruñean, ez? Bai. Hori adibide bat litzateke, akaso? Adibide garbi bat? Tristea. Nahiko latza, bere muturrera eraman da, baina horren eskandalosoak izan gabe ere badaude egunero gauza nahiko makalak, gertatzen direla kontu honen inguruan. Eta ez da bakarrik holan premiazko kontuetan behar beste arreta ez ematea, da ulertzea gure eskuliburuak gero unibertsitateko ikaslei eman behar dizkiegun eskuliburuak nolabait bete egin behar dela edukiekin, eta eduki horiek emateko ez dago beste aukerarik ez bada oinarrizko ikerkuntzetan ere behar beste laguntza emate. Eta kaso ere okerren arena, eduki horiek ondoan ditugula eta kaso betirako eduki horiek txikitzen ari garela edo desagertarazten, eta behin horiek desagertarazita ez dagoela eduki horiek edukitzerik. Ez dakit arantxataeneko adoz egongo ote diren, baina nire ustetan egunengo
txikizio hori inoiz baino handiago da, inoiz baino progresiboago da, hain zuzen, erabiltzen diren makinariak eta erabiltzen diren baliabideak edozein azpiegitura publiko edo pribatua eraikitzeko dialako, inoiz gizariak ezagutu dituen garrantzitsuenak, ez? Bai, eta gainera, nik uste dut, esate baterako ekologia oso modan dugun hitza izanik, eta ez dute nekin botanikoen edo biologoen kontra jo nahi, ez da hori helburua, baina ondo azaltzen dudan esan nahi dudana, uste dute modan jarri dela berdearen implantazioa, ez dakit beste egokiagorik badagoen, Orduan, esate baterako obra bat irekitzen denean, berdin zait zenbotatako obra den, berehala helburu bakarra da hori estaltzea. Edo zementuz, edo belarrez. Eta gune horretan interes arkeologikorik balego edo katalogazio bat barin badu, agian egon daiteke arkeologo bat obra jarraitzen eta ikusten hor zer ateratzen den, baina desde luego geologorik inoiz ez da egoten, hemen, Euskal Herrian. Eta Espainia mailan ere nahiko, Katalunian izan ezik, aldiz beste eskualde bat izara joten bagara, beti dago geologo bat, ikusteko ze fosil atera daitezken, ze egitura dauden hor, ze azken zinean, arroketan, daukagu idatzita iragana. Gero irakurtzeko gai garen ala ez hori ja gure dago. Eta hori apurtzea, behin apurtzen da eta betirako. Orduan ikuste dut, ez zerto nik esan nahi ez direnik egin behar, baina goazten gauzak egiten baditugu gutxinez ikustea zerrari garen bitartean apurtzen, estaltzen edo eramaten. Eta sensibilizazio hori ez dugu. Bai, hori da, ekologismoa horren berdea da eta berdea traen bizidu nahi izan dugu. Izorratzen dena arrilla edo zurra edo gizonanak ez baina balin badia da. Gizonanak badira ere. Baita, bueno, gantxo gehiago. Ez da, Álvaro. Ordan ja arriekin ja ez gain ekologista, edo paisaiarekin, edo baliabide naturalekin, edo hori orduan hor bai falta da arantxak izan duzela kontzientziazio apur bat. Ekologikoa ez da zoilik berde dena. Izan daiteke grisa, izan daiteke marroia, itxusia lehenengo begirada batetan, baina jakinez gero beste begi batzukin begiratzen, interesgarria. Milioika urtetan sortu den edozein harri formazio mota fosil eskabadora batek gaur egun bi orduko lanean kontekstuz kanpo ustea arreta gehiago betirako txikitzeak horrek ere guri nahi behintan nik gaina gaur egun eta hemen inguruan berezki egiten ari den infrastruktura guztiekin gaur egun gauzoiek ikustea inongo jarraipen edo oso jarraipen txikiarekin bai arkeologo bai geologoen aldetik bani askotan unibertsitatea errepetitik eta oso more txarrez iritzen nahi. Orduan, gizarteari esan behar zaio, gizartea bera, orain, abesten ipatu dezute ez, berdearen ikurra, berdea bere globalizazioan ulertzeko, beste kontu bati begiratu behar zaiola, eta akaso gizartea bera, hain progre, hain modan dagoen, berdea nahi, esate hori agian, hobe egongo litzatekela empleatuta berdean nago, asunto hauetan. Zuzik ere zutu lertzen, horrekiko zondo den, eta berdean nago, berdean ez baino gehiago. Zuekin ani gara historia, arkeologia, geologiari buruz hitz egiten, eta karo, batik entzuten duenean, hola, albistegietan, eta Katalunian ez dakit zer homo mota aurkitu dutela, edo, orain dela gutxi ere, Indonesia aldetik, edo ez dakit oso nondik antzen beste homo zaharrenaren, azternak eta badaudela, eta orain arte ezagutzen ez dela, eta zuek zer pentsatzen duzue. Zer nolako profesioa edo zer nolako mundua beti ere gauza berriak eta ematen dizkiguna edo zin preso hartu jozue horri. Álvaro, zer gutua? Aipatu dituzun bilkazu horiek izan dira bereziki txundigarriak. Nik ustote, gure profesioan badaude arlo batzuk bereziki aldakorrak direla eta bereziki
airean daudenak, ez? Eta antropologia fizikoarena da horien artean bat eta gian garrantzitsuenetarikoa. Gauzak egun batetik bestera iaia aldatzen direla. Eta, bueno, zuk aipatu duzun homofluoreszentzia delakoa da, pala izateko deia. Eskuliburuak egun batetik bestera ez dutenean zertarako balio, bakarrik aurkikuntza bat ematen delako, bueno, ez da izan horren kritikoa, baina, bueno, nahiko egia da izan dela nahiko txundigarria. Kolpe gogorra, orain arte zegoen irudipenaren zat. Bai, nahiko ulergaitza. Bueno, ikusiko dugu zertan gelditzen den, 3-4 urtetan, baina... Bai, nik bat nator Alvarorekin eta uste dute historiak eta geologia guri zerbait erakusten badigu da apalak izan behar garela, gu eskain maila bat baino ez garela historia honetan eta askotan uste dugu dena dakigula edo, bueno, dena ez, baina asko dakigula eta asko jakin arren, oraindik asko galditzen zaigu ezagutzeko eta jakiteko. Beti bakiguna baino edo bakizuena baino askotan ere gehiago, Bai. Ziur asko. Bestela ere aspaldi konpondu egongo litzateke. Eta hau dezien dut zer egin. Ez gino hemen egongo. Nei, zoten aldigo lako gauzak, txunditu eta horrela, askotan zientzian galitzenak jendea galitzitu zergatik zaude horretan, edo zergatik gustatzen denen, entzu harriek zer ikusten dizu, horrelako gauza berrien aurkikuntza hauek dira, xarma ematen diotena, eta jakiteak orain, ez dakit, martera joateko pentsatu nahi gazen honetan, edo zer gauz egiteko gai garen gara hauetan, orain horrelako aurkikuntzak egin daitezkela, pentsatzen badak egun, nintzema faltak egin ere jakitea. Adibidez, Jose Guzu eta bukatu horretik, Álvaro, zuk zer duzu esku artean kasu honetan, edo zertan ari zabalanean? Bueno, sasoi oso txarra dau. Bai, Bai. Arri batzuk, igual egunean gerritan, ez? Baina ez, sasoi honetan beti paperak, txostenak. Eta berria txostenak, eta bukatzen duzunean horrekin, txosten gehiago. Bueno, prestatu behar da, aurten egindako lan guztien emaitzak ipini behar dira. Enpresa lanak direnien enpresantzako, administrazio lanak direnien baita txostenak administrazioarentzako, eta ondorioak irakerleak garenontzako ere, orain sasoi mundu guztiak eskatzen dizkigu kurrikulunak eta txostenak. Hori da, paperen artean. Paperen artean itota, zuen kasuan, Arantxa edo eneko, era berean, pentsatzen dut? Antzera, paperetan itota, baina, gu gaur goizean menditik, goizean eguardian menditik etorri bueltatu gara. Zer dugun esku artean, nik gauza asko, ere, baina agian, gaur goizetik hasiko nez, ibili gara hor kuaternarioko segimentu batzu barrika inguruan eta begiratzen, zer izan dute daitezkeen. Bai, eskapatu egin gara, ez pentsa, nire telefonoan, ez da, jakin ezten bat behi dauden, eta media nola dagoen, baina... Iaia, bai benik gabeko eskapata. Bai, ia, urte zazoi batzu da dira, ez da dezu hori eskapatzen, alde egiten, ez daukazuna, beste aukerarik, eta badakit urartzen diote primeran Alvarori, ez askotan ezin zara eskapatu, baina nik gaur goiza hartu dut. Baina, ala ere esku artean dugu, ez bat, nire nabile... Hori, beste atapuerkako gaien inguruan, eta horre ere proiektuaren amaiera dala eta ez dala, eta, sedimentu batzuk arakatzen eta begiratzen, nola interpretatu eta horiekin zer egin. Bai, ni maizu ez izatea ere gauza hona ditu. Ez, orain nahiko denbora aspaldiko batez ere badaukat, eta orduan, batez ere Arantxari denbora lapurtzen, eta etorri nera eta guazen ara, hemen inguruko paternodeko sedimentoa begiratzen, edo eta induzketan dagoen jendiak, interesek balu, geologo batek hori ikusteko edo, proinera lekuten gara ikustera, eta la. Eta nolabait, hemen onduan norbait egitatu idan grina hori edo, azetzeko denbora dakat, eta
eta hortik nabil sedimentua begiratzen, bai, kuaternario kontrako. Horrek esan nahi du ere, zuen kasuan, paperen artean itota zaudetela eta esan duzute, akaso, trabajo de campo delako hori ere gustagarriagoa dela. Adibidez, idazle batek esaten dugun irakurri behar da, zuena paperen artean ibiltzea irakurtzea eta jakintza hortikan ere jasotzea. Baina akaso idazle batek bere kreazio propioa egiten duenean, bere idazlan propioa egiten duenean hori da zuen trabajo de campo hori, jutea zekin nora eta hor buru belarri sartzea eta zuen ze hori kreatzea, eraikitzea. Nik uste dut, iruren ordez hitz egin modu dala, Alvaro, zendu idatzu gero, baina nik uste, ni behintzat pertsonalki mendian, edo landan, edo koban, berdin da disfrutatzen dudan gunea. Gero ezinbestekoa da datu horiek prozesatu behar dira, landu behar dira, aztertu behar dira, laborategiko lanak egin, eta txukundu eta idatzi, ondorio batzuk atera behar dira guzti horretatik. Baina geroz eta, nire burua zaren, geroz eta burokraziak eskatzen duen papeleoa handiagoa da, eta burokrazia edo diru laguntza behar dugu beste mendilan hori egiteko, baina batzutan pentsatzen dut honek zentzurik baute duen. Egunaren gehiengoa paperak beretzen pasatzen baditugu, zer gelditzen zaigu gero ikertzeko, pentsatzeko eta datuen inguruan jarduteko. Oporrak, buruak. Eta tamalez, hori da egiten duguna. Alvaro? Bai, era berean. Ziurruke hobeto esan. Egia da, batzutan alzarketa hori behar dugula, baina egia da, Gurpil zoroak. Naiz eta joera horrekan, gero eguneroko lana, ez zaigu geritzen beste arramiderik. Sistema honen barnean gaude eta ez dago beste aukerarik. Nik ez diote beste aukerarik ikusten bintzat. Nik ere ez duzurik tokatu, baina batzutan egia da denbora gehiago pasatzen dugula paperak betetzen, benetan aztertu beharreko edo egin beharreko lanak. Hau da, gustokoak ditugunak egian, ez? Landako lanak egiten baina. Bentan nire kasua. Bueno, ideia horrekin utziko dugu, zuen baimenarekin nola ez, eta bentat hor azapena badagoela ez. Arezen epaturiko jarrun handi horiena, bigarren edizioare etorriko da, eta zuen kasuan hori bai ikuspegi akademikotik eta formakuntzan, eta irakasle zareten enean bidentza gai eneko, edo izan zaitezketen enie horretan eneko, eta gero induzko lan hori edan ere, bari, zuen gozamena horre mantentzen den ikuspegi horretatik, mila esker hiruroi. Alvaro Arrizabalaga, mila esker, gurekin izateagatik, eneko hiri arte, eskerrik asko, eta Arantxa Aramburu, mila esker zuri ere, eta beste bat arte. Nahi duzen arte. Hortxe beraz, Alvaro Arrizabalaga, Arantxa Aramburu eta eneko hiri artek eskainitako hitzak eurek esan digute kuaternario aroa zer den, nolakoa izan zitekeen geure artean Euskal Herrian, zein espezifitarekin edo zein konkrezioekin, zein ezagarrirekin, guk entzun eta ikasi egin dugu. Hori bai, eta gurtu aurretik, eusko ikaskuntzaren berria kasu honetan eta gauden testuinguru honetan egon da, urte berri honi begiratzen diola, 2005 urtea, eta beraz, eusko ikaskuntzaren izenean, zorionik beroenak, guztiontzat urte berri hon, bai Arantxa, Eneko eta Alvarorentzat, eta nola ez, hor, entzuten ari zareten guztiontzat, beraz, geure izenean, urte berri hona opa nahi dituegu.
Besterik gabe, ondo izan, jo.